Aupa, arratsaldeon, gaur guztiak santu baten bueltan ari diren honetan, gurean egunekoitza bestelako bat, Jainkoa edo Kristo. Ez dakit beti sinonimo izaten ote diren, guk badazpadere Kristo hartuko dugu, ze beste taldearek zioen bezala, gogoan alduzue, Hilda Jainkoa, ezta? Hilda Jainkoa, izan ere gaur nostalgiatik eta ere apur bat izango du honek, eta garai bateko musika ere gogoratuko dugu, beti ere gaurkora ekarrita, baina jabetu altzarete, Jainkoari normalean melena luzeak jartzen dizkiogula, eta melenak gaiztoen kontu izate omen dira, ezta jebiek lehenbeintzat melena luzeak izaten zituzten. Orain ere hala izango aldituzte, hori ere aztertuko dugu, ezta? Eta bat Jainkoa ere senti daiteke bideo joko batean, guztia bere esku dagoenean eta berak agintzen duenean zer gerta. Bideo jokoetaz eta batez ere zinemarekin duten harremanetaz ere ariko gara gaur, eta batzutan bai ongi dago aitortzea Kristorenak garela eta egiten ditugulako segulako lorpenak. Orain 30 urte Donostian sortutako ekimena mintzalaguna gaur egun Euskal Herri osora zabaldu eta harri esker ikusiko dugu zenolako aurrera pausoak izan ditugun. Beraz hortxe doakizue gure gaurko eskaintza. Aurrena Asgard taldea gurean izango dugu bueltan dela, diska berria besapean dutela, eta haiek orantxe zuzenan entzuteko aukera izango dugu, beraz ez zaitezte hortik mugitu, gerora mintzalaguna egitasmoa zariko gara, eta azkenik Mikel Zumeta etorriko zaigu zinemaren errepasoa emateko. Gogoratu non topatuko gaituzuen Txiolandian, itzokei bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta esan dizuet Kristorenak garela, horregatik gaurko ataria borobiltzeko, abesti hause behar zuen. Kristorenak, eskean Kristo taldea, gogoan izango duzue, haiek ere halako hausnarketa bat egin, eta orain alaxe itzuli dira Kristonak izenarekin, eta aurkezpen gixara, Dringilin Dron erakutsi digute, eta nostalgiatik aipatu dizuet, begira, gure txoritxoa ere garai bateko zahar hori dela. Gorriak bere ala iruntzi neutzazan azkenengoko horriak galdara bete asa egozi koloretsua gorriak bere ala iruntzi neutzazan azkenengoko horriak Dringilindron, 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 dringilindron. Esan dizuegu Asgard taldea bueltan dela, eta non izan ote diren, nondik ote datozen, behar bada Zeldan izango altziren, ze izen hori xedu diska berriak, Zeldatik, eta oraintxe zuzenean eskini behar diguten kantua berriz, Abdulairen aurra. Nahi duzenen? Ama heldu da nire eguna zugandik betiko urruntzeko unea maitasunezko begi malkotu hoiek nero oroitzapen bihurtuko dira eskerrak ama eman nahi bizkizu zaiduz maitatuz ezin hauzulako bezarkada honek ez du amaierarik ez dutzen jarraitu urruntasunean etorkizun hobe batean berriro elkartuko gara maitea
Eta duin baten bila bazoaz Ondo egongo naiz ez zaitez kezkatu Etorkizun hobe batean Berriro elkartuko Agama maitea Hortxe, Abdulairen agurra esan dizuegu, Asgar taldea 17 urte badira, azkeneko diskoa kaleratu zutela, 15 bat urteko etenaldia, plazarik eta oholtzarik eta zapaldu gabe, eta bere jarraitzaileen zorionerako itzuli dira, indar berrituta, taldean ere kide berriren bat edo beste badutela, baina lehengo erroetara itzuli nahian, hain zuzen ere, etxeko marka den horrenpean etorri direlako, Asierren Bil, Arratsaldeon, eta Ander Cañas, biak ere. Ez dakit banik, itzulerek badute beti bi alde bikoitza, ezta? Batetik bada ber hasiera bat, eta hasieran beti badago urduritasuna, egia da lasaiago egon zaitezketela, lehendik ere ezagutzen duzuelako mundu guzti hau, baina era berean, beti alderaketaren beldur baden horrekin, horrek ere presioa handiagoa ekartzen aldu. Asier. Bueno, egia da ezin gara kexatu, itzulerakin eta izandako harrerarekin. Jendeak oso ondo erantzun du, guk gogoa handia genuen, baina, bueno, esaten duzun bezala ez dakizu nola erantzungo duen jendeak, eta zentzu horretan horrek erraztu egin du bidea, ez da? Jendeak erantzun duela ikusteak, eta bueno, jaso ditugun maitasun zantzu horiek eta jasotzea, horrek asko erraztu du, ez? Dirudi gainera orain Ander modan jarri direla, batean taldeak eta itzuli egiten direla, ez? Guztiok buruan ditugu izen batzuk eta ere azken aldian hor agur bira bat edo antolatu dutela, baina zuena ez da agur bira bat. Zuek esan duzue, etortzekotan geratu zarete. Gu etorri geha gelditzeko asmoarekin. Gainea urte asko izan dugu hor itzalean, egia esan behar dugu ez dugula inoiz taldea utzi, beti egon geha elkarrekin, beti elkartu geha eta musika jotzen da egiten jarraitu dugu, baina beste plano batean, ez da? Beste eszenario batean. Zuen artekoari eutxi diozuela eta segurazki horrek ere erreztu du, gerora disko baten eta bildu izateko abestiak eta sortzeak, ez? Errepaso bat egingo dugu, esan dugu, ez? Orain dela 17 urte, argitaratu zen dutela azkeneko diska, 15 bat urte, etenaldi hori egintzen dutela, aldatu algara, arezkeroztik. Bai gu eta bai gizartea, ez da? Bai, ez da? Bai eta ez. Bai, bueno, estiloari daukionez musikalki edo esango genuke, Asgarrek bere zeinua edo mantentzen duela, bere zigilua mantentzen duela, baina bai egia da, gizartea bera aldatu den bezala gu ere aldatu berala, eta adin bat daukagu, eta daukagu eskarmentua. Eskarmentua, batek ere ikasten du, akatsetatik eta ere ikasten du, edo akatsetatik baino, bat erortzen denean, batzutan altxatzen ere jakin behar du, ez? Eta orduan, Asgarzen evoluzioari begiratzen badiogu, aipatu behar da, zuek, 97. urtean, ez? Añorgan, elkartzen hasi, bertakoak zarete, lagun kuadrilla bat, elkartzen hasi, eta berehala, baduzue berehalako arrakasta bat, ez? Handik 2 urtera, ja lehenengo maketak eta argitaratu orduko, gaztean ere maketa lehiaketan entzuleen saria eskuratzen duzue, eta ja Euskal Herri guztiak ezagun egitera bihurtzen zarete. Hori artean gazte zineten, orain ere gazte, hori gazte batzuk nola lixiburitzen dute hori, ez? Nola digeritzen dute hori? Egia esan, dena oso azkar izan zen, esan bezala, hori, gu elkartzetik holtza gainera, izan zen hilabeteak izan ziren. Orduan beti esaten dugu Asgarren evoluzioa jendeak zuzenean ikusi duela, bizitu duela, porque guk ere horrela izan genuen, oso azkar izan zen, eta hala da, eza. Eta, bueno, nik uste, nire kasuan behintzat, nik uste ez da denborarik eman, hausnartzeko zertan ari zen. Hoi da. Ze dana oso azkar etorri zan, maketa grabatu genuen, segita disketxeak, kontzertuak, eta gu, bueno, 20 urtekin aurrea jutezea, baina berez hola hausnartu eta
Ez genuen... Ez genuen astirik ere izan. Hori da. Izan zen, hain azkar, ba hori ez, dena azkarregi pasa zela, eta egia nik ere, batzutan pena ematen dize, oroitzapen asko galdu egin dira. Hain azkar eta, bueno, egia da, 20 urterekin beste modu batean bizitzen duzu bizitza, ez da, eta gauza asko ahaztu edo galdu edo etzera gelditzen ez, nun nagoen, zer egiten ari naizen, zer sentitu dezun, eta... Denborarik tarterik ez dago, eta gero probestu behar dela olatua, jakinda, euskal musikaren munduan ari ez, olakoak gutxitan gertatzen direla, ez? Eta ben gertatu eta hartu beharra daukazula aukera hori, ez? 2000 garren urte hasieran kokatu gara, 2000 eta bat urte horietan, Euskal Herriko edo zein tokitan, plazatan antxe zegoen Asgarz, ez? Guztira 60 bat kontzertu ere bai urte horietan, horregatik bat denborarik ere ez hausnartzeko. Eta gero hor, 3. diskarekin edo hor badator nolait mugarria, ez? Zuek ere taldean aldaketatxo bat baduzue, estilo aldetik ere ordura arte heavyan eta zenbiltzaten bezala, pixkat rock kutu gehiago eman edo, baina egia da, diska hura, etzela dana dalako ainarrakastatxu gertatu. Ez dakit, orain denborarekin batzutan gauzak erresago aztertzen dira, gero unean aztertu behar izaten dira ez, baina hor izan zenuten olako kaskarraldi bat, ez? Agian izan zen, aurrekoaren ondorioa, ez da? Hainbeste lekutan jo genuen eta jotzen genuen herri batean eta hurrengo astean ondoko herrian eta agian gehiegi, ez? Eta pentsatu gabe. Eta nik uste gero ordainak etorri zirala disko horretan, ez da? Nik uste 3. diskatik aurrea olatu hori, krestan genuen olatu hori geisten hasi ginela, ez? Eta bizi genuen hori ere bai, eman zigun ikuspegia bizitzeko olatuaren kresta eta bai olatuaren azpikalde hori, ez? Batzutan jartzen zaitura bizitzak bere tokian ekatu behar da. Eta 3. eta 4. diska egia esan, nahiko kontzertu aldetik eta ez zian izan oso... Arrakastatxuak, oso arrakastatxuak. Eta segurazki ez soilik izpiua, zuek zuen burua zari zarete, baina segurazki gizartea edo pentsatzen ez gustoak ere, jendearen gustoak ere aldatuko ziren, ez? Musikak beti badu bolada bat edo, izan daiteke olako susperraldi bat izatea, baina batean, dana dalakoagatik beste musika mota batzuk edo zabaltzen hasi, eta hor denentzako tokirik ere egonez, eta hor bai zuek gogoeta egiten duzuela, ez? Eta esaten duzue 2004-2005 urtean, zertan ari gara, merezi du honek, egingo dugueten alditxo bat, ez? Pentsatuko dugu. Eta azkenean pertsonaren egoerak, azkenean gu ere goruntzunkin doazen eta beste bete behar batzuk eta beste gauza batzuk lana direla, semeak direla. Orduan, momentua hori izan zen, usteko momentua bai egia dela, Anderrek esan bezala utzi guztiz ez dugu inoiz utzi eta elkartu izan gara eta ikastolako urte hurrenaren abestia egin dugu eta horrelako gauzak edo deitu digute gaztetxearen urte hurrenarako edo horrelako gauzak egin izan ditugu eta horrek pixkat bizirik mantendu baitu. Nik uste gauza guztia dakatela bere momentua, ez? Eta horre 4. diskan ikusi genuen, esaten duen hasier bezala, ez? Beste bete behar batzuk pertsonalkia nahi genituen bete, familiak osatu, semeak euki eta beste gauza batzuk eta beti hitz egin genuen, hau ez da betirako, hemen pause bat egingo dugu, eta gero... Arra hori barruan zenuten, ez? Arra hori barruan hori beti izan dugu eta beti eukiko dugu. Eta zuen zaletuek ere arra hori barruan zuten, eta horrela iritsi gara 2020 garren urteera, eta hor, zaplaztekoak ere alaxi izaten dira, eta orduan jendea ilusionatuta iragarri zenutelako itzuliko zinetela, sekulako ilusioa, jakin bakigu Dubaitik ere zaleturen bat etortzekotan bazela, kontzertua ikusteko eta, ez, munduaren beste puntatik, etorri zan. Pandemia tarte, eta, batean itxi egin behar izaten dugu, eta barrura. Eta orduan kontzertuak eta denak bertan bera, eta Asgarten goz ezena, bigarren goz, berriz ere goz ez gara. Hori kuriosa izan zen, oso kuriosoa, esaten genuen guk, 15 urte eta gero... Justu punteria txarra izan zenutela. Punteria... Esan genuen, venga, oain da, esango dugu, oain da momentua, venga, ja. Eta justo eta zapla. Egia da, gure kasua, hainbeste urte etxoin eta gero.
Ja pixka bat itxaroteak ere. Eta, bueno, argi genuna zan, nahi genula betiko kontzertu bat. Ez eserita, ez maskarillari gabe. Ez zeukela zentzurik, ez? Asgard. Pixka bat itxarotea, pena da, beste taldeek, aktiboan zeuden taldeak, segurazki gu baina asko sokerrago hartuko zutela, ezta? Bientzako bai izan zara kalte handia, ezta? Guk, bueno, bai guk eta bai gure zaleek pixkat gehiago etxoin behar izan zuten, baina, bueno, nik uste pena merezi izan dula. Bai, beste pena merezi izan du, pandemiatik ez erronik atera bada, eta hemen saio honetan ikusten ari gara, sorkuntzatik asko izan duela pandemiak, ez? Norbera bere etxean, bere ziegan, bere zeldan, sartu garen hortan, ez? Zelda hortan, jende asko probestu duela sortzeko. Eta zuek erean, sortu zenuten diska hau, orantxe ekarri duzuena. Izenari erreparatuta, zeldatik izena duela ikusita, eta txiste onartuko didazue, baina zuen karrera maldan bera doa. Zer, hasi zinateren Jainkoaren egoitzan, goikaldean hasi, eta zer eta bukatu eta zeldan. Bai. Hau zer da, gero eta gaiztuagoak izan zaretela, edo... Bueno, ez que argi zegoen izena hori izan martzela. Bai, ez. Zer, berez hori, zeldatik edo etxetik sortutako abestia dira, ez da? Eta orduan argi genuen, horri gehiegi erreparatu gabe, baina ona da hori, Bai, ez da. Bueno, gero egia da, norbera gure jainko baldin bada, eta hori da norberak izan dezaken jainkorik obrena, ez? Zertan sinistu beharko duzun, zure buruan siniste izango da obrena. Orduan, jainko bakoitzaren egoitza norberaren zelda izango denez, norberaren etxea izango denez, gaitz erdi, ez da. Izan ere, esan dugu, aldatu garela, urte gehiago baditugu, eta taldea ere bai aldatu da. Alegia hasieran juntatu zineten lagun kuadria hortatik, 3 zaudete, zuetaz aparte unai, ez, izango dugu, baina bikide berri ere badituzue. Eta orduan, hor, oreka ere egingo duzue, ez? Ez dakit, futbolean eta izaten den bezala veteranoak gazteen kontra edo, zuek ere alaritzen zarete edo elkarrekin? Ez, elkarrekin, eta, bueno, egia da, asmatu dugula bete-betean, ez, gazteagoa dira, baina oso prestatu gaude, gaur egungo gazte gehiena bezala, eta eman dioten bultzada taldeari izugarria izan da. Guk ere eskertu dugu, ez da? Bai, guk esaten dugu, bion artean, eta unaiekin, guretzako bai Etxaun eta bai Mikel, Asgarrentzako opari bat izan dela. Opari bat eta kriston injekzioa. Gaztetxoak gogorragoak ere bai? Edo ze haiek badakigulen ez? Bai, musikalki ere bai, gu klasikoagoa geha. Eta ez geha mugitu urte hauetan, gu jarraitzen dugu gure esparruan, ez? Baina fusio hori horrek funtzionatu du. Oso positiboa izan da, oso positiboa. Eta asko gehitu du musikan, Asgarren musikan. Eta haiek gainera segurazki beste jokamolde batzuk eta ere erakutsiko zizkizubeten, ze jakin badakigu kontzertu bat YouTubeen emango zen dutenik ere, Asgartek ez zuela askorik pentsatuko hasierako teknologiak eta olako gauzak. Hortan asko aldatu da, bidez musika, gure garaitik. Hori da, agian gehien nabaritu duguna. Lehen kontzertua ematen zenuen eta etxera joten zinen eta kontzertuan entzundakoak etortzen zizaizun jendea edo esaten zizuna, bai, baina bestela gaur egun edozeinek edozein komentario egin diezazuke eta eskertzen da. Eta era berean gainera horrek mugak apurtu egiten ditu ez, eta nora nahi zabaldu dezakezu, zure musika, zure jarduna, horren berri izan, kaso ere bai ez, eta orduan hartu eman horretan. Esan dakoa, naiz eta berriak etorri eta naiz eta influentzia eta berriak zuek zuen ari eutxiz esan duten, etxeko marka horri bai eutxi nahi diozue. Zuena ez dakit power metal edo zer den edo bakizuolako etiketa azaleak izaten gara kazetariak, baina egia da entzun orduko, eta batez ere abeslariaren ahotsa, uste dute, Ander, zure baimenarekin, baina abeslariaren ahotsa badala Asgarten ezaugarrietako bat, ez? Bai, bueno, talde gehienetan horrela izaten da, ez? Baina, bai, azkenean, nire ahotsa eta gure melodia azkarroiek eta, ez? Bai, nahiko ezaugarri nagusia dira, ez? Asgarren. Eta hitzei eta erreparatzen badiegu, badakigu. Jebiak nik lehen esan dut, gaiztoak, melenudoak eta alakoak, baina gero maitasunari eta kantatzea eta ere gustatzen zaizue. Eta diska honetan nolakorik ere badago ezta, ez? Alako kanturik ere badago, ezin bizi kantuan adibidez, ez? Hor desamodioari, ez? Kontatzen diozue, ez nitzen? Esango nuke ardatz nagusia diskaren izkiei erreparatuta maitasuna izan daitekela. Bai, amarekiko, Abdulairen agurran ikusi dugun bezala,
ezin bizi, eta, bueno, bai, ardatz nagusia segurazki maitasuna izan daiteke. Abdulairen agurra aipatu duzula entzun dugu zuzenean, baina aipatu behar da gaina horrek bi izati dituela, ezta? Abdulairen agurra bai, leun eta xoabe, baina gero Abdulai dator. Bai, bueno, Abdulai da, bueno, Abdulai existitzen da. Horregatik. Bai, eta, bueno... Zein da Abdulai? Bueno, Abdulai, ni berez pasaitarra naiz, San Pedrokoa naiz, eta Abdulai da herrian bizi den senegaldar bat, eta behin kontatu zian bere historia, eta esan nun hor badago abesti bat. Badago abesti bat. Eta, bueno, lehenengo estati leun hori, lasai hori da, bere amarekin egiten duen agurra, ez? Europara doa eta, bueno, bizitza bilatzera edo, eta agur hori, ez? Ez dala erresa izango, ez? Pertsona batentzat, bai amantzat edo bai semearentzat, ez? Agur hori egitea, ez? Eta gero ja dator, Abdulairen bidai hori, ez, Abdulai abestia jarraian. Hor bai indarra. Hor ja indarra, behar duelako bidai hori indarra egiteko behar ezta. Bidai gogorra eta, bueno, musika ere zentzu horretan. Ba, ez esan dugu maitasuna, baina gai sozialak eta ere bai, eta kao, pandemia zari garela, ez, bain zuzen ere pandemiari ere, bada, ez, izurri berria eskaintzen diozu, hor gure tokian kokatu gaituen izurri berri hori. Bai, a ber, agian topiko egia, edo, bueno, ez, egun hauetan, baina, bai, bizitako egora eta gero behar zuen abesti bat, porque orain pentsatzen duzu eta surrealista izan da, dena, atzera egiten duzu, eta gauza batzu daude, hori, benetan gertatu dira, pentsatzen duzula, eta, bueno, abestia horrela atera zen, eta... Beldurgarria izan dela, Parasitoaren hasian entzuten dena hotxo hori bezain beldurgarria. Horrek... Bai. Bai, ezta? Izan ere gero kalean bizi direnen gaineko abesti bat ere bada, Kale Gorrian izenekoa, ez? Kale Gorrian, bai. Bai, bueno, esan bezala, a ber, agian ez gera originalegiak, hitzetan, baina, bueno, gure ikuspuntua ematen dugu, ez? Egon daitezke mila besti, hori, Kale Gorrian bizidan jendeari buruz, baina, bueno, guk gurea daukagu eta gure ikuspuntua, ez? Eta, dagoeneko ja lehenengo feedback eta jasoten hasiko zineten Ander, esan dugu lehen, garai batean berbada heavyak izan zuela alako makalaldi bat, baina viejos rockeros nunca mueren esaten badute, viejos heavies nunca mueren ere, eta orduan pentsatzen dut zuen publikoa hor zai egongo zela, baina balda, belaunaldi berririk ere heavyaren munduan, zaletuen artean ere ikertzen alda. Nik uste baietz, somatu degula gainera kontzertutan, ez? Bai, egia da orain gaur egun daudela subgenero pila bat. Lehen heavya ginean eta heavy, eta jazta. Orain heavyaren barruan... Zortzia bizen, ez? Zortzia apellido. Errengan. Hori da. Subgenero pila bat daude, bai punkean, bai skan, bai mota guztietako abestietan, osea, musikan. Eta zentzu horretan ere, egia da, agian orain ez dela heavyaren auge hori, baina, guk saiatzen geha gure lekutxoa bilatzen, gero, hor dago, zuta garbeti hor dago, eta horiek hor daude beti, eta ondo dago heldu leku bezala, pixka bat indar egiteko denak batera. Berezia izango zen dena den itzulera hori, ezta? Garai bateko maitasun historioa bezala, ez? Gura berriz ere topatzen duzunean, zesan dugu kontzertuetan itzuli zarete, eta bukatu zenuten toki berdinean etxean, Añorgan, ez? Bertigo apur bat emango zuen, ondo joan zen, animatu eta hortxe, ez? Hasi zarete ja errengan ere beste kontzertuak ematen. Bai, eta gainera oso pozitek, bai ikusi degula gure kontzertu guztitan, jendea azkenean etorri dala eta gurekin dagoela, eta, bueno, zentzu hortatik oso posi gaude, ze kontzertu guztiak izan dira oso espezialak. Bai, eta jendetsuak nahiko, jungaren lekuetan behintzat, jende desente egon da, eta gero, kuriosoa, jende askok komentatu digu zala bere lehenengo kontzertua, azgarren lehenengo kontzertua. Gian adinagatik edo, bueno, dena delakoagatik ez dute etxean diska izan eta bai, ez? Eta betidanik ezaguna egin, baina... Bagian 2005-2006an 13-14 urte zituzten gazte horiek, igual kontzertu batera juteko bakarrik, igual, ez, arazoak, baina orain ja, adin badaukate, 20 inguru, eta, bueno, emozionatuta. Eta horrek ere gu emozionatzen gaitu. Antiguon izan zineten azkena larun batean, Urruna Gasteizen, ez? Gasteizen, Urban. Urtarrilaren 27an. Bai.
eta bertan zer topatuko duen jendeak, ba horixe, Asgard. Bai, gainera Gasteizera zehazki urte mordoa dira ez gara juten, okerrez banago 2005-etik edo horrela. Badira urteak, eta 18. Eta bai, goga handiz, eta handik ere idatzi izan digute, anoiz gerturatuko garen, eta bai gogoa daukagu Gasteizera juteko hurrengo estia. Hortxe, zeldan itxita, egon zarete azkeneko urteetan, zuek, eta zeldatik askatasunera bidea egin duzuen ontan, askatasunez jendeak ere gozatu ahalko du, hemen txatera duzuen diska honetaz, zuen zuzenekoetaz, eta guk ere eskertzen dizuegu, zelda momentu batez behintzat utzi eta gurera etorri zana, eta hemen goze hori asetzeko, hemen zizkamizka behintzat eskaini izana. Eskerrik asko bikote, beste ere bai, taldekidei, Mikel Ibereziki, ura ere lankidea izan dakoa, tipo fina, eta beraz badakizue beki honez ere eskuminakari eta gainontzekoi. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Santanara, noala, Santanara. Ze guapo ipinten zaren, azerratzen zarenean, Soy como una pluma contra el viento que ya no encuentra su momento, una sumisa del azar. Fue tan fácil. Oraintxe jabetu naiz ni punteria ederra izan dugula, ze agintzen dizuet ez dela nahita bilatutakoa izan, baina gaur San Sebastian eguna danak hortxariko dira, ez? Gara, gu gure bai. Bagera elkartekoekin hitz egin behar dugu, ez San Sebastian eguna zaritzeko, baina horregatik ere bereziki eskertuko diogu Aitziber Gurutzeagari, gaur gurekin bat egin izana. Aitziber, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izan ere izena eta izana. Zuek dituzue biak aproposak Donostiko Euskera Elkartean, ezta, noski, izena entzun orduko jakin badakigulako Donostiko Elkartea dela, eta gainera borondatea adierazpen bat ere badelako, ez? Bagera, eta horretan aritu nahi dugu, Euskararen alde lan majo egin duzuen Donostian, eta beste zuei zor dizuegu gerora Euskal Herri osora esportatu dugun ekimen bat, Mintzalaguna, eta oraintxe gaina urte hurrena duenez, zoriondu beharko zaitugu, Aitziber. Eskerrik asko, bai, duela 30 urte sortu zen egitasmo edo ideia ura, pentsa ezina zen 30 urte ondoren, hemen egon ginala, eta horren beste jende parte hartu izan 30 urte hauetan, eta bereziki ez bakarrik Donostian muga jartzea, baizik eta Euskal Herri osoan zabaldu izana, ezta? Inor gutxi egongo da, Mintzalaguna egitasmoa ezagutzen ez duenik, baina badazpadare bakarren batek ezagutzen ez badugu, esango dugu, ideia berez oso sinplea dela. Gero ideia hori gauzatzean orduan izango dituzue 11 lan, zu ere horretan arduratzen zarelako elkartearen barruan, baina bada, esan dezagun, Euskaldun zahar bat eta Euskaldun berri bat, biak elkartu, biak ere solasean elkarrizketan aritu ahal izan daitezen, ezta? Bai, hori sorreran bai itezan, bikoteak edo esango genuke, baina horreratik ere guke Euskaldun zarroiek edo bide laguna behitzen ditugu, eta premia izan degulako beti ere azkenean talde bikote horiek taldekatu ditugu, hirukoteak, laukoteak eta kasu batzuetan boskoteak ere izaten ditugu. Orduan beti dago taldean nolabait gidari lana egingo duena, euskeraz hitz egiteko ohitura duena, eta gero bestetik trebatu nahi duena. Bidelaria eta bide laguna, ez? Terminoak ere izendatu dituzue, eta hori taldeen osaketa ere izango da segurazki evoluzio horren isla, eta evoluzio hori, 30 urtetako evoluzio eta historia hori dokumental batean bildu duzue, eta bertan entzun ditzazkegu bai bidelari, bai bidelagunak, eta hementxe duzue haietako batzuk esandakoa. Sinitzanean Mintzalagun bidelagun izaten, garbi neukan, ez orduan bakarrik betianik, euskeraz bizitzea da gure nere
helburu bat, ez? Eta euskaraz bizitzeko euskaldunak behar ditugu inguruan. Hasieran ni ez nekien ezer, eta kostatu zitzaidan pilo bat hitz egitea, eta, bueno, pixkanaka, Begira, orain ze ondo, ez, Aina? Bueno, oraindik falta zait, pentsa, baina bai, oso gustora nago. Alduntzarik eta bat ere bada Itziberre, oraindik esaten dugu, oraindik pixka bat falta zaitez, pentsa, horrelakoak alakoatek eta zu lotxagorritu gabe, nik neronek esango dut, dokumentalean bertan ere entzun dugula, nola zu hasitakoan orduan sekulako irautza eman zeniola, egitasmoari eta ideia berriak eta ere ekarri zenituela, hori ez, ideia esan dugu jatorrizkoa, orain dela 30 urtekoa delako, baina hori ere moldatzen joan behar izan delako, ez da gizartearen beharretara. Bai, 30 urtetan ere gauzak asko aldatu dira, lan egiteko modua, jendearen bizi modua, eta horretan ere aldaketa eman denez guk ere egokitzen jungea, ez? Eta gero ere, guretzako ere oso importantea da, asteroko hitzordu horietaz gain ere beste eskaintza mota bat ere egitea, ez? Jendeari, alik eta espazio gehien edo ingurune hori zabaldu dezaten, aukera gehiago izan dezaten euskara erabiltzeko. Bai, izan ere, mintzalagunari, semetxo, alabatxoak, anaitxoak, arrebatxoak, denak familia handitu da, eta ez soilik eredu motan, baita edaduran ere, ze Euskal Herri osora zabaldu dugula ekimen esan dugu, topaguneak hain zuzen ere, ikusita bageran zeinen ederkiari zineten, ikusita esan zuen. Bueno, hau ere esportatu ezake Euskal Herri osora, ez da, Maite Agirre, Arratsaldeon. Eixo, Arratsaldeon. Izan ere batzutan nekatzen gara gauza berriak asmatzen, baina lehendik asmatutakoa eta ondo funtzionatzen duena, zergatik ez kopiatu eta zabaldu, ez? Bai, hori da. Donostiako emaitzak ikusitza, dagoeneko Euskara Elkarteak beraien arteko harreman sarien da zeuken, eta praktika honak, ez? Bata herri batetik bestera eruan ziren. Kasu honetan mintzalaguna herri eratzen joan zen, eta, ondo esan dozu moduan gaur egunera arte, ez? Gaur egun Euskal Herriko, nik esan nuke txoko guztietan, dagoela mintzalagun egitasmo bat martxan. Bai, izena ere berbada aldatuta, ez? Batean mintzalaguna dena, bestean berbalagunari izan daitekelako, baina gero ikusi dugu parekideak izan daitezkenak eta beste esparrutan aritzeko ere balio dutenak. Ikalagunak, ez? Kuadrilategia edo, pixkat ere filosofia berdinarekin baina taldeka egindakoak, eta online bidez egiten diren mintzalariak ere badituzuela, ez? Bai, hori da. 30 urte honetan egitasmoa gizartera egokitzen joan da, bai? Xede talde konkretu batzuen beharretara, ordutegietara, zaletasunetara, eta, azkenengo urte hauetan, pandemiak ere eragin dago aldaketarik, bai? Dagoeneko sarean aritzen zen nahiko jende zeuan, baina, pandemiak eraginak, askok eta askok sarera salto ibiar esan ginoan, bai? Sarea salako elkartzeko aukera bakarra. Ja, ben pandemia bukatuta, itzuliga, gure ohiko jardunea, bai, aurrez aurre elkartzera, baina ondiotan, mintzaneten adibidez, online aritzen den jende deixente dago. Eta segiko dute gainera, esan behar dugu, ez da, urtero izena ematen duen jendea eta badela, Aitziber, Donostian esate baterako, badakit, okerrez banago, 75 bat taldetxo kudeatzen dituzula. Bai, hori da, 75 talde, pentsa, astero, ordu bete esaten dugu, egia da, gehien txuenek hori luzatu egiten dutela ordu bete oso askar pasatzen dalako, baina bai, azkenean 75 talde antolatu eta beraiekin elkartu eta martxan jarri, balana izaten da, baina gero egia da, pozgarria dela, ikustea, harreman sare bat sortzen dela, eta beraiek astero, konpromiso horrekin aurrera egiten dutela. Eta hori lagin txiki bada, Maite, ze Euskal Herri guztian gaur egun zenbatxu lagun daude mintzalagunan parte hartzen? Azkenengo datu bilketan arabera, Euskal Herriko mintza praktika, eta saiatzen ga guztiak jasotzen, 7.200 pertsona ari dira, astero, beraien herrietan edo sarean elkartzen euskara praktikatzeko. Eta hor, behar bada, balorean jarri beharko genuke, bidelagun eta bidelarien papera, ez da? Ze batzuk badira eskuzabalak, ez? Hor pentsa dezakegulako batzuk oso nabarmena dela zer irabazten duten Aitziber, baina kasuntan, eta dokumentalean aipatzen da, bi aldeek irabazten dute.
Bai, batzutan ematen du hori, ez? Astebete atera behar dezula eta gero egia da bidelagunei entzuten diezula eta hor dokumentalean entzun dugu Marije bidelaguna esaten azkenean beretzako ere enban baino jaso egiten dutela, ez? Oro har, ez? Azkenean ere berak esaten duen bezala guk euskara erabiltzeko behar ditugu euskaldunak edo behintzat euskara erabiltzeko gai direnak eta behintzat berak hori egiterakoan da ikusterakoan beste kideek nola aurreratzen duten eta zer abiera ematen duten ez bakarrik taldea, hortik kanpo beraien ingurunean edo lanpostuetan edo familian edo lagunekin aurrera pauso horiek ematen dutela, beretzako ere hori oso aberasgarria da, ez? Eta asko ikasten dute, asko ikasten da parte hartze honetan. Bai, eta emaitza ona denaren seinale da, adibidez, Aitziber, batetik bidelari izan denak, gero bidelagun izatera ere iristen dela, ez? Aritz Branton, saio honetan ere ez da egon zaharra, eta e-booktegiaren gainean eta berri emateko, eta berak ere alaxe ez da, pixka bat euskaldun berri gisa abiatu, eta gero harresiaren bestaldera pasa. Bai, eta askotan izaten da hori, beraiek ere ikusten dute ze lagungarri izan da beraientzako eta ordune, laguntza edo eskertza hori egiteko modu bat, nik ja pausoa emango eta beste laguntzeko preste aurkezten dute bere burua edo batzutan guk ere esaten dugu Aritzen kasuan nola izan zalako, ez? Baina bai, iruditzen zaite beraiek gainera esana, ez? Beraietza zen mesedegarri izan dan eta ikusita ere premia dagoela, bere burua preste egotea hortarako, guretzako oso pozgarria da, ez? Bai, eta kasu batzuk badaude, horrela parte hartzera animatzen direnak. Erogia da, badagoela jendeak euskalduntzen dana, eta horre Marijekin batera bidelaria ikusi dugun bidelaria inoa oso ondo moldatzen da, baina beti pentsatzen dugu foenekan falta zaiola. Oso ondo moldatzen da, eta adibideztera gai izango litzateke, baina karo, bere burua hori lehen esan dugun alduntze hori ere premia badegu horretan, ez? Euskaldun zaharrok oraindik ikasi behar dugu alakotan urdurita jarri beharrean, jokatu behar dugula zentzuz, parrerik eta eginez, pazientziaz eta patxadaz, haiek ere alduta sentitu daitezen. Maite, gaur Donostiarrek nahiko lan izango dute San Sebastianekin, baina mintzalagunek han eta hemen, ze karo, ari gara asteroko hitzorduak, baina bestelakorik ere bada, ze ikusi dut esate baterako gaur Legutión ardo dastaketa dagoela, 29an Amurrion guraso lagunen topaketa ere izango dela, eta gero urtean zehar ere, eta urtero euskararen egunaren aitzakiarekin eta ere izaten dira, ezta mintzodromoak, berbodromoak, eta halako festak eta ere antolatzen dituzu, Maite? Bai, hori da, mintzalagunen ohiko jarduna edo asteroko hitzordu horiek izaten dira, bai, taldearekin elkartu eta ordu betez, euskaraz aritzeko. Baina horretaz aparte, eta taldean egindako hizkuntza ohitura aldaketa hori, egunerokotasunera ekartzen laguntzeko ekintzak eskaintzen die, bai, herriz-herrikoak izan aldia, adibidez aipatu duzu, Legutioko ardo dastaketa, bertako edo Gorbeialdeko mintzalagunei zuzendutako izaten da, eta pixka saiatzen dena, ondo pasatuaz euskara praktikatzeko aukerak eskaintzea, bai, ardo dastaketaren kasuan edo guraso lagunen topaketan. Ekintza horiek, tartekatu itzen dira, ia eta erdi, eta, askotan eskualdekoak ere izaten dira, euskarazko sarea zabaltzen laguntzen dabe, bai, harreman berriak sortzen die, mintzalagunen artean, eta, askotan ekintzak irekiak izaten dienez, herriko gainerako pertsonek ere parte hartzen dabe. Orduan, hor lortzen duna da, euskaraz aritzeko gune gehiago eskaintzea, gune gehiago sortzea, eta hori euskarazko harreman sare hori eskaintzea. Eta gero urtean behin, gutxienez saiatzen ga nazio mailako ekintza bat ospatzen, bai, ekain partean mintzaguna antolatzen du, eta hor ja Euskal Herri osoko mintzalagunak eta Euskal Herri osoko euskaltzaleak gonbidatzen ditugu, egun osoko jai bat izaten da. Iazkoa berezixa izan zen, 2 urtean antolatu ezin izan ginoalako, eta urtengoa berezixa izango da, 30. urte hurrena ospatuko Donostian ingulako. Hortxe geratzen da hitzordua, saregintzan eta zubigintzan jarretzeko asmoa duzuela. Eskerrik asko, bai Maite eta bai Aitziber, eta gainera aipatuko dugu bakarren batek bere herrian edo zer dagoen edo Euskara Elkartearen berri edo jakin nahi badu, ezta, mintzalaguna.eusen sartu eta bertan izango duela argibide gehiago. Eskerrik asko biei eta sigi horrela, beste 30 urtetan edo behar diren guztietan, Mila esker zuei. Jarraituko dugu, bai. Hori da, eutxi horri, agur. Eskerrik asko.
berriz ere Donostira goaz, eta hori bai, ez dakit, gaur Donostian bidean ere jende asko egongo da, eta berbada beste egun baten ere joan zaitezkete, baina akuariumera joan ezkero, Insuladas izeneko erakusketa paregabea topatuko duzue. Irunen Larrañaga, muxo handi bat hemendik Ireneri noski, lankidea izandakoa, urte batzuk badira, kamaragintzan, argazkigintzan hasi zela, eta proiektu bat jarri du abian. Bakardadearen gainean hitz egiteko metafora aproposa izan daitekelako uharte bat, ezta? Izan ere ura zinguratuta zauden irla bat bakardaderen irudiak hartzen digulako burura, eta hainbat emakume bakarrik bizi direnak Insuladasko protagonistak. On vit de ta maison, je te pose dans ton fauteuil, sans en avoir l'air. Insuladas da, nik beti ere esaten dut dela bidei baten proposamen bat. Itxasoz egiten den bidei bat, uharte batera, baina uharte batera bakarrik ez. Baita ere bestengana egiten duzun eta beraien bakardadera egiten duzun bidei bat, eta baita ere zeure bakoitzak bere bakardadera egiten duen bidei bat. Donostiako akuariumeko Nautilus aretoan, Marga, Maria, Barbara, Tania eta Enkarni ditugu protagonistak. Bakarrik bizitzea aukeratu duten 5 emakumeen argazkiak. Formentera da, baina beste edozein leku izan zitekeen. Denok bizigia modu batea irla batean, eta denok gara baita ere modu batean irla bat. Eta orduan bereik dia Insuladas izena du, Insuladak izena du proiektuak dialako irla baten bizidian irlak. Baina irla horiek munduan beste edozein lekutan ere badaude eta gu ere edozein lekutan bizi gaitezke, ezta? Argazki bilduma hau bizirik dagoen proiektu baten barnean kokatu behar dugu. Proiektu hau Euskal Herrian hasi nuen orain dela 5 urte, kontuatu nintzen ere artxiboan beti ere nik argazkiak egiten dizkiela kalean, munduko edozein lekutan bakarrik zeuden emakumei. Eta orduan pauso bat aurrera goman nuen eta esan nuen ezagutuko ditut ni bezala bakarrik bizidian beste emakume batzuk. Eta orduan ni urtero orain dela 16 urte Formentera joeten naizela oporretan, nire lagunekin, eta kontatu nire lagun bati, begira, hainaiz bakarri bizidean emakumekin argazki proiektu hau egiten. Formenteran emakume asko daude bakarri bizideanak, eta junitzaneako zeukanolako zerrendatxo bat 6 izenekin eta 6 telefono zenbakikin. Eta horrela zinitzen bati argazki bat egiten, batek beste batera eraman nindun, beste horrek beste batea. Emakume indartsuak, bakardadeari buruzko hausnarketara bideratzen gaituztenak. Bide hori, txuri beltzean egingo dugu. Formenterako irlak eskaintzen dizkigun kolore bizietatik ies eginez. Arrisko handia dago postal itxurako argazkiak egiteko, ze paradisuan zaude. Eta orduan kolore horrek pixka bat distrakziorako bidea zabaltzen du. Eta nik proiektu oso intimoa eta intimista egin nahi nuen, eta orduan horregatik txuri beltzeko aukeraketa egin nuen. Erakusketa bidaia bat da. Gure barne zurrunbiloekin abiatuko gara, eta itsasoak hori jakin badaki. Itzulera ordea, lasaiago egingo dugu. Itsasoa ere baretuta ikusiko dugularik. Irudiek etengabe jolaserako mezuak zuzentzen dizkigute. Argazki txikiak ikusteko paretera hurbildu inbertzea, eta argazki handiak ikusteko paretatik urrundu inberdezu. Orduan dago joku hori, txikiak ikusteko hurbildu, handiak ikusteko atzera egin behar dituzu pare bat pausu, eta orduan azkenean erakusketaretoan egiten dezuna da, olatuek egiten duten joan etorrearen ibilbide hori, ez? Eta hori ere, bidaiaren idea horrekin ere bat egiten du, ez? Bakea eta askatasuna bezalako hitzak, libre bizi naiz giltzarraporik gabe esaten diguten ahoak. Hainbesteren artean, ezin bakarra aukeratu. Ezingo nuke inokin geratu. Hemen ere atzekaldean dagoen emakume honek 83 urte ditu, Barbara izena du, Barbara Burgas, alemana da. Eta emakumeen daukan energia nik nahiko nuken erik, nik 83 urtekin edukitzea. Orduan, bat aukeratzekotan, ez dakit, baino berak islatzen duen energia hori eta bizitza nola bizi duen, gustatzen zait. Nire etorkizuna bera bezala ikusiko nuke Formenteran eta 83 urtekin eta energia horrekin. Ez litzake etxarra izango, baina energia eta indarri faltarik ez du Irenek dagoen tokian dagoela, musu bat. Mikel Zumeta, arratsaldeon. Arratsaldeon. Hondarribiarra izan nagatik Donostian bizizaren ez, bereziki eskertu beharra nago gaur, etorri izana, eta senti zaitezen etxean bezala begira ze jarri behar dizudan. Danborra da baino gogokoago izango duzun esperantzan. Danbo Brava. Badakizu, nolakoa den? Ez? Begira, aste nagusian, piratenean jozuen, La Brava izeneko kantaria bada, DJ-a edo, eta arek hain zuzen ere, horixe, Danbo Brava, San Sebastianen martxa hartu, eta DJ kutsuarekin, hortxe gogoak eta zituela,
bixi-bixi dantzatzeko moduan, ez? Gaur bestela danborrotxa eteben goiz arratx eta gau jarriko dugunez, zerbait desberdina iruditu zego hau izan zitekela. Izan ere, zu ez dakit, dantzari baino bertsolari izotezaren izango. Bai, zebira, gaur bideo joketaz hitz egiten behar duzun horrekin, jokoa da bidea, ez? Alaxe izendatu diozu zure tarteari, ze gaur gazte sentitu nahi duzu, millennial sentitu nahi duzu, eta bideo joketaz hitz egitera etorri zara, haiek zinemarekin duten loturaz, ez? Bai, haizu, bideo jokoak urtiak eta urtiak. Ikusi duzu, minutu batean, taka, lau zaska eman dizkizu. Bideo joketan ere zalda hori egiten ba, zaka. Bai. Eta, bueno, ni onagoa izango naiz. Zu baino nerekin, ikusleekin. Aurpegia, txintxo aurpegia nik gehiago baduzu baino, bakarren batek erabaki beharko balugu txintxoa eta gaiztua zein dan, badakigu nola banatuko luketen papera. Ni gaiztua aurpegia dakat, badakit. Gero pelikulek hori behar dute, gaiztoaren papera. Ze gaiztorik baldin badago pelikula batean, pelikulak nekez dago da aurrera. Flojo. Orduan, pentsa horregatik ekartzen zaitugula. Oso ondo portatzen zean erekin, saiatzen gara. Kontua da, bideo joketaz hitz egin behar diguz. Eta sail bat ere bildu duzu, ezta? Horren gainekoak direnak. Bai, saietuko naiz pixkat ez gehiegi liatzen, ze egia da gauza asko ekarri ditu dela, eta, dosifikatu behar dut pixka denbora. Hasiko naiz pixkat hasieratik, historia egingo dut, eta hasiko naiz lehenengo filmarekin, bideo-jokoekin loturiko filmak, ez dira bideo-jokoetatik eratorritako filmak, baizik eta bideo-jokoen munduarekin loturiko filmak, ze egin diren egokitzapenak nahiko eskaxak izan du dire. Zaila dela askotan ez, bideo-joko bat hartuta hura gero pelikula eta ondo funtzionatu dezan. Hori da. Orduan ez du zertan izan moldaketa bideo-jokoarena, baizik eta mundu horrekin lotura duena, edo traman, edo hortxe agertzen. Hori da, gomendio bezala, ekartzen badenitun egokitzapenak, malo. Gaizki, horregatik hasi naiz, hasiko naiz, Tronekin, pixkat bideo-jokoen inguruko lehenengo filma, efektu berezi oso interesgarri dituena, 1988ko filma, eta, nik uste dut hito bat izan duzen Disney ekoiztu zuen pelikula, eta ikusten dugu nola hacker bat edo ordenagailu batek hartu egiten du eta digitalizatu egiten du eta sartzen du sistema operatiboan, ez? Eta, handik ies egin behar du, alde egin behar du, eta hor badago abentura bat. Nik uste dut denborarekin agian, trama nahiko ez dela oso ondo zartu, baina efektuak oso ondo daude, eta nik uste dut, imaginarioan edo hor dagoela. Horako urte mordoxika egonda ere, zaila dela ondo zartzea. Baina, nik uste dut ikonikoa dela filma eta ekarri behar nuela. Berrixagoa, Existence. Existence, hemen salto handi bat egingo dugu, 1989, David Cronenbergen filma. David Cronenbergen filmen artean top 3an egongo litzateke, bai, niretzako. Onak baditu bareke. Bai, oberenetakoa, niretzako, Existence, oso interesgarria. Zer kontatzen digu filma, filman ikusiko duguna da, bideo-joko diseinatzaile batek aurkeztuko du bere bideo-joko berria. Errealitate honetan, bideo-jokoak nolabait txertatu egiten dira gorputzean, Cronenberg beti jolasten du teknologia eta gorputzaren arteko hibridazio haragi berria eta hitz egingo digu, eta dauka bere histori propioa Cronenberg. Eta ikusiko dugu, jolastuko gara filmean, bideo-joko batean gaudela momentu batean, kanpoan gaudela, ez dakigu oso ondo non gauden, oso ondo egina dago, bideo-jokoak ezagutzen dituzten pertsonak ikusiko dute nolako jolasak dituen ikuslearekin, eta oso pelikula interesgarria, non ikusiko dugu bideo-jokoak eta bideo-joko sortzaileak erlijioarekin nolabait parekatuko diren, nola gurtzen diren, eta nola dagoen nolabaiteko histori berezia pertsonai hauekiko eta sortzen duten mundu horrekiko, eta pixkat kritika soziala, eta Pentsatzen ari nintzen, alakoak normalean bestela Japonian eta ere, ez? Bolo-bolo eta urrungo pelikula bertatik, Japoniatik, ez? Hori da. Ekarri dituaren artean hau agian da pixkat ez ezagunena, filma Avalon izena du, 2001koa, Masuro Oshii da zuzendaria, eta Masuro Oshik zuzendu zuen Ghost in the Shell, animaziozko film bat, bere aurreko filma da Ghost in the Shell, urrengo agintzona Avalon da, eta ikusten dugunez, irudi errealetan grabatutako pelikula da. Polonia eta Japonen arteko ekoizpena da,
eta nik uste dut, behin baino gehiagotan ikusteko pelikula, ez da pelikula erresa, bideojokoak ezagutz edo jolastea gustatzen zaien jendeantzako nik uste dut interesgarria dela, pixkat ikusten delako murgiltzen dela estetika horretan, eta ikusiko dugu orokorrean bideojokoekin edo bideojokoekin loturiko pelikuletan beti badagoela kritika sozial interesgarri bat, honetan ikusiko dugu etorkizun postapokaliptiko edo nolabaiteko batean, bideojoko Avalon izeneko bideojoko konkretu batera jolasten den jendea nolabait engantxatuta dagoela bideojoko hortara, eta bideojoko horrek badaukala arrisku bat, heriotz arrisku bat edo nolabait, eta hor badago pelikula nahiko interesgarria, ez horren ezaguna, beraz, pixkat, gaurko harribitxi hola... Hortxe, geratzen. Ze, gero ikusten ari nahi zena da, zuzendari handiek eta ezagunek ere egin diotela kiku bat genero honi, ez da, ze Steven Spielberg berea ere, holaxe, ibilitakoa. Hemen badugu eta ez nahiko berria den Ready Player One, 2018koa, Steven Spielberg esan duzun bezala, eta ikusiko dugu, esango genuke ez, Steven Spielbergen adinaren gatik, ez, badirudi... Urrunekoa geratuko litzaiokela gaia, baina... Hori da, eta filmean ikusten da, baditugula pertsonai, nolabaiteko egiten dizkio gino asko, bideojoketara, pertsonai desberdinetara, eta ikusiko dugu, berdina, nolabaiteko etorkizun posible batean, badago gazte bat, etengabean murgiltzen dela errealitate virtual batean, joko batean, eta kosmos edo errealitate oso zabal digital batean, eta errealitate horren sortzaileak nolabait hil egin da, eta utzi du nolabaiteko sari bat, aurkitzen duenak bere enpresa guzti horren etekinak, dirua eta jabeza berreskuratuko ditu. Orduan, hor badago nolabaiteko lehia bat, eta interesgarria hori. Oso ondo dago, pelikula oso ondo dago, ia esan oso ondo dago. Gustatzen zaizu, igualtzen da. Ondo dago, enun espero, baina, bai. Oiek izaten dira berenak, espero ez duzunean sorpresa zetortzen direnen. Bai. Telesail bat ere bai, Arkane. Bai, oso ona. Bai, ez dagoazu dixu. Bai, emozionatzen ari zara, bai. Ederra, hau Netflixen ikusi daiteke? Bai, Arkane oso ondo. Denboraldi bat, animaziozkoa, egia da, badagoela jendea ez dela oso animazio zalea, eta agian horrek atzera bota aldituela, oso interesgarria, telesai hau, bideojoko batean inspiratuta dago, League of Legends izena duen bideojoko bat, ez daukala zer ikusirik. Ikusten baldin badituzu irudiak, ez daukala zer ikusirik. Egiten duena da, nolabait, pixkat elikatu, bideojokoaren histori hortatik elikatu egiten da, eta sortzen du, horrelako errealidade izugarri ederra, berdina ikusten dugu, kritika soziala, eta ikusten dugu family histori bat, ikusten dugu bi hiri banatuta etorkizun berdina, pixkat distopiko, postapokaliptiko batean, eta klase borroka bat oso interesgarria da, edukia oso ondo dago, oso dinamikoa da, eta benetan, gomendagarria, eman aukera bat ikusteko. Hortxe, bideojokoen gainean interesa duenak, hor zertzela batzuk eman dizkiozu, alako gaiarekin lotutako zein pelikula izan daitezken, eta baina, aste hontako estrenaldi errepaso ematen badiogu, zinemara joan nahi badu, Donostiarren batek ere festondoa pasatzeko eta, jakin dezala aukera badagoela. Oso ona, bai. Zinea ona da, festondorako zinea ona. Eta gauza pilloa. Pelikula ona baldin bada, lo hartzeko moduko baldin bada, ez, akaso, baina... Lehenengo ez dut ustez, Ego Koreakoa izan da, ja horrek pista bat eman dizaiguk, ez da? Decision to Live. Bai, a ber, Park Chan-wook. Park Chan-wookek zuzen duzun, haitu filme ezagun desente, eta... txuriz gehitu naiz. Nola... Oldboy. Oldboy, hori da. Baduka jatorrizko bertsioa, eta gero remakea edo, pixkat hartu tonua. Dirudienez, ez dut ikusi, argi dago, oraindik ez delako estrenatu, eta dirudienez, hori bat, pixka thriller, zinema beltza... Itxura hona dago. Bai, emakume bat, polizia bat, osagaiak baditu. Babilonek, ze itxura? Babilonek,
nik ekarri dut, Chazelle delako, eta izena handia duelako, eta... La La Land, eta Whiplash, ni naiz oso Chazelle zalea, eta ematen dudala, ez dakit, gauza oso exuberantea. Hitz egiten digu pixka bat, 20. hamarkadan zinema mututik soinuko edo soinu zinemarako bideo hortaz hitz egingo digu, eta nola industria guztiaren eraldaketa ematen den. Momentu historiko hori berezia izango zen, ze pelikula askotan jorratzen da, ez? Burura datorkit de artisten eta ere pixka bat momentu hortaz ari direla, ez? Salto hori nolakoa izan zen, eta... Hori da. Bai, aldaketa izugarria, pixkat, igual gaur egun digitalizazioarekin gertatzen ari den antzeko zerbait, eta hor, industriaren eraldaketa hortan egon zen jende asko goian zegoela industrian, eta batean soinurakako salto horretan, batez ere aktore eta aktoresak, bagian ahotsa zela eta, edo dena delakoa zela eta, hor bidean gelditu zirenak, ez? Eta hitz egiten du pixkat histori guzti hortaz. El suplente, hau aitortuko izut ikusita daukadala Donostiako zinemaldian. Bai, eta gustatu zitzaidala. Txanda pasako ditu. Ez, zuzara hemen aditua, baina bai, niri gustatu zitzaidan. Ondo. Bai, itxura hona dauka. Azkenean, genero hori ere askotan ematen duelako, ez? Eskola batera doan irakaslea ordezkoa da, eta beti ematen du askotan ikusi izan dugun pelikula dela, baina esango nuke ematen diola, bueltatxo bat eta bai, Ondo. Esan duzuna, badaude film asko, eta nik uste dut, segun eta nola lantzen duzun, eta ze eukitxo ematen diozun, izan daitekela dagoeneko ikusi duzun filme bat, berriro ere agian beste ze batekin, ez? Eta hontan ikusiko duguna, bada ikasle bat, baduena, badago sartuta historio komplikatu batean, eta irakasle ordezko horrek, ez, laguntzeko asmo hortan edo, hor da, pixka tenka hortik handi joa. Bai, merezi du. Eta merezi du ere urrengoak, ze urrengoa da, astegunetan ikusiko dugana. Etzea lokartuko. Ez? Zerun esan martzin nula, hola keinoan egin duzun buruarekin? Ez lokartuko, ez. Esango izut, eren egun ikusi nuen, eta kanpora atera nintzen, eta ateratzen zen jendea, komentarioa zen, genekien zer ikustera etortzen ginen. Gogorra da, kritika sozial oso interesgarria, zuzendari oso interesgarria, Ali Abasi, Teheranen jaiotakoa, eta Danimarkan bizi dena, Danimarkako nazionalitatea eta guztia dauka, eta Iranen errealidadean kritika zorrotza egingo du emakumeen egoerarena, teokraziarena, eta benetako gertakarietan oinarritutako filma da. Zine iraniarra gustatzen zela esaten dudanean, jende parri egiten dit, zenbaten du postureo batik esaten duzula. Baina benetan, iruditzen zaiz oso zinema hona, dela? Oso ondo, bai. Zu ere adoz zaude, ezta? Bai. Banekinik, bestela kastina ez genizuke onartuko eta ez genizuke. Nire ikuspuntutik justo naduzu zinemarekin, bestela nintzateke etorriko. Bueno, ikusi beharko litzateke. Hemen bakizu, denok dauzkagu patinazoak gero lotxagorritzekoak. Esaten baizut, Sauren saga osoa ikusi dudala, hor ja puntuak alduko ditu seguraz. Saga zari garela, saga edo telesail bat ere aipatu nahi duzu gaur, badakidalako horrekin ere emozionatuta zaudela, ikusi dudalako sarean, pozik hartu duzula, ez? Bai, a ber, kritika pixkat kontrajarria jaso ditu, Last of Us izena du telesaia, eta estrenatu berri dute, eta bertan aurkitzen dugu Pedro Pascal aktorea, Bella Ramsey, Anna Torv, castinga oso interesgarria da, eta bideojoko batean inspiratuta dago, bideojokotik asko edaten du, eta horregatik hori izan da pixkat kritikaren zea, ez? Ni jolastu naiz bideojokora, nire anaiaren bidez, anaiak esan zialako izugarria bideojokoa jolastu hartzea, anaiaren zea izan duzen, oso bideojoko ona da, eta niretzako telesaia oso ondo dago. Kritika, bagian, gehiegi hurbiltzen dela bideojokora, ez duzu bideojoko ezagutzen eta ez bazera jolastu, perfecto. Jolastu baldin mazera, hor agian hasi alderaketak egingo dituzula. Liburua hobeagoa da filma baino, berdina. Baina bideojokoen munduarekin. Orduan jabetzen ari naizena da, azken finean gaurko tartea egin duzula ona iristeko, esan bezala, bertsolariak esan duen bezala, ez? Jokoa da bidea. Hori da. Eta zuak argi zeneukan helmuga zein behar zuen, eta esan duzu, ze aitzaki bilatu dezaket, hontaz aritzeko. Bai.
apuntatuta geratzen da orduan, merezi baldin badu eta ala Bai. Zombiak daude, agian, baina, bueno. Bueno. Bai, ondo dago. Denetarako behar du, zine iraniarrarentzat, zombientzat eta denetzat behar du tokia. Eta tarte honetan alaxe egin duzunez, inorkaitzakiarik ez dauka. Bat gustatuz bazaio beste hau. Hori da, badaukan hona aukeratua. Hoi da, hoxe zan eta gakoa. Eskerrik asko, Mikel, estimatuta eta gaur 15 berriz ere izango gorela. Eta zuek berriz badakizue, ostirala izaki, gaur jai, baina astelehenan itzuliko garela. Ordura arte txintxebili, izan.